azkenen gu etortzen geha urrutiko lurraldetatik eta Urdina txikin pasatzen ditugu inauteri guztiak eta kaldererokin hasten geha gaurko egunean eta azkenen gonbitea denantzako ondo pasatzeko. Azkenen euria ez dezala izan arrazoia ez ateratzeko. Plastiko on bate hosi eta kalea. Kaldererotan beti gu izan gehala prestatu dugunak eta orduan aurten gainera 75 urte horrena izan da, are indar gehiagoekin atera gehala. Rekorrido txiki bat ingo dugu, herri guztitik zehar, Zartagik eta Astintzen, eta buelta guztia egiten daunen, espero dugu herri guztia gurekin egotea, eta gero tokatzen daia faltzea eta deskansatzea. Inautera datozela, Tolosar guztiak ospatu ditzagula, beti bezala, umore honean, errespetuz, eta gauzak tajuz eginda. Festa bai, baino bururakin. Ungaro bihurtu egun batez, eta guzta. Urte oso honen zaiote gain inauterik hasteko, eta gogotxu egia zen. Guain dela hilabete hola hasi ginen, eta lehenengo gure kaxea itzegea, diskakin ensaiatzen, eta azkeneko ensaioa musikarekin ite dugu, eta gaurko egunez beraiekin. Berez konpartxan aurretik jute dugu, baina aurten egualdiagatik konpartxatik kanpo gure aterpek bilatu behar izan ditu, eta hoxe, baina oso guztu gala.